geldialdia. Helburu horri helduta greba orokorrea ditu dute, baina hainbat sektoretan izango du jarraipena hurrengo egunetan ere. Hala nola, garraioan eta energian. Ekonomia blokatzeko, ziren azken finean, manera bakarra da entzunak izaiteko, eta ez dugu guk blokatzen, fisikoki bai, baina blokatzen duena gaur egun, Macron, Born eta kompania da, beraz ez dugu guk blokatzen, baizik haiek dute egoera blokatzen. Hala ekonomia blokeatzeko ekintzak ere iragarri dituzte. Horrez gain, biharamunean segituko dute deialdiek. Izan ere, martxoaren 8 emakumeen nazioarteko eguna izanik ere, intersindikalak manifestazioa antolatu du Baionan. Eta zehazki testinguru horretan iritsiko da emakumeen nazioarteko eguna, pentsio reformaren kontrako greba giroan. Sindikatuek argitute pentsio reformarekin emakumeak izango direla lehen kolpatuak. Lan munduan desoreka handia badagolako eta erreformak muturrera eramango du egoera. Oraindik ere, emakume eta gizonen kotizazioak ezberdinak dira. Hau da, egungo sistema ez dela ona ohartarazi dute sindikatuek, baina reformarekin oraindik okerragoa izango dela. Azken batean, Emmanuel Macronen gobernuaren lege proiektuak kontrakotasun handia bildu du, eta baita zalantzak piztu ditu gizarteko hainbat sektoretan. Behor, badakigu doinuz altxatu behar dugula, jatekotan, eta beraz gaur, ez da abiatze bat, zeren arere, beste egun mobilizazioak izan dira, baina badakigu arere indar bat gehiago erakutsi behar dugula, eta ene ustez, hor manifest da horrendik abiatu, baina hori erakusten ari gira. Eta hori zergaitik, zeren azken finean ez gira entzunak, eta guk gure aldarrikapena ez da aldatu. Erretreta, erreforma hori bertan behera utzi behar du Macronek. Eta hori egin arte mobilizatuak egonen gira, eta beraz, bai gaur eta ondoko egunetan noski. Creemos que es lamentable que el Partido Socialista haya cedido a las presiones de la derecha y de la extrema derecha y que esté dispuesto a modificar la ley de libertad sexual para volver al Código Penal de la manada. Porque si las mujeres representan la mitad de la sociedad, la mitad del poder político y la mitad del poder económico tiene que ser de las mujeres. Y habrá gente que le parezca grave, incluso absolutamente desproporcionado, pero a nosotros nos parece simple y llanamente de justicia. De justicia. Vamos a aprobar en primer lugar listas cremallera en la ley electoral. Vamos a aprobar la paridad en el Consejo de Ministros y de Ministras del Gobierno de España. Vamos a aprobar la paridad también en los consejos de administración de las grandes empresas en nuestro país. Vamos a aprobar la paridad en las juntas de gobierno de los colegios profesionales. Y vamos a aprobar también la paridad en los jurados de reconocimiento público a las personalidades, para que no pase lo que le pasa a la vicepresidenta primera, Nadia Calviño, que cada vez que va a dar un premio a algún economista, sea hombre o mujer, el jurado solamente son hombres.
nahi dugu bizitzari eta biziari eusten dioten zainketak emakumeok egiten ditugula. Batez ere, emakume migratuok eta arrazalizatuok. Zaintza lan horiek ez dira lan gisa aitortzen, eta esplotazio baldintzetan egiten dira. Bizi premia gisa, eskubide gisa, eta erantzukizun kolektibo gisa hartu beharko liratekeen zainketa horiek, gaur egun Euskal Herrian hainbat indarkeriaren eta desberdintasunen ardatz dira. Hau da, sexua, generoa, arraza, gizarte maila, aniztasun funtzionala eta administrazio egoera gurutzatu egiten dira. Eta zaintza lanak gizonen eta erakunde publikoen implikazio eza justifikatzen duten negozio bihurtzen dira. Zubietako erraustegiak Zurriolako hondartzara doan sarera diosinaz eta metalastun kutsatutako urak isurtzeko baimena bertan behera geratu da. Gurasosek ingurumen baimen horri aurkeztutako errekurtsaren ondoren iritsi da baliogabetzea. Baimen horrek indarra galdu du ingurumen sailak ez baitio erantzun aipatutako errekurtsari, hilabeteko legezko epean, martxoaren batean. Hilabete igarota zuzenen baliogabetu da kutsatutako urak Zurriolara isurtzeko baimena. Ildo horretan duela 5 hilabete, Zubietako erraustegiaren arduradunak hala nola Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak uraren Euskal Agentziari baimen eskatu zion erraustegitik Arkaitzerrekara isurtzen diren urak ponpatu eta saneamendu sistemarekin konektatzeko, etorkizuneko larrialdien aurreko prebentzio neurri gisa. Horretarako lehenengo Loiolako hondakin uren araztegitik igaroko litzateke urrori. Gurasos elkarteak baina adierazi du araztegi horretan dagoen sistema ez dela egokia elementu kutsatzeak uretatik kentzeko. Izan ere araztegiak ez du erraustegien aurre ikusitako substantzia motetarako behar den tratamendu kimikorik, tratamendu biologiko hutsa baizik. Gainera Zurriolara doan sarera urkutsatua isurtzeko baimen hori Jaurlaritzak eman ahal izateko lehendabizi Ainarbeko mankomunitatearen baimena behartzen. Ingurumen sailak ordea mankomunitatearen oniritziri gabe baimendu zion Gipuzkoako hondakinen kontsortzioari. Testuinguru horretan behin Gurasos plataforma jarritako errekurtsarekin eta ingurumen sailak hilabeteko epean erantzunez izanarekin baimena baliogabetu da. Zumarragan ArcelorMittalen instalazioetan 2016tik itxita dagoen zabortegi batean aritu dira enpresa horren Olaberriko plantako hondakinak botatzen. Gutxienez urtebetez bota zituzten altzairu errautsak itxita zegoen zabortegian, 2021ko martxotik 2022ko martxora arte. Lantegi horren jarduera geratuta zegoen 2016tik. Urte hartan jarduera amaitu zaiota, itxi osteko 30 urteko zigilatze eta behatze epe bat ireki zion administrazioak Arcelorri. Horri dagokion ingurumen baimen bateratua eman da. ArcelorMittalek baina Zumarragako instalazio hori Ormor enpresari saldu zion ondoren, eta beraz hark ez dauka bertan aritzeko inongo baimenik. Jardueraren ingurumen baimen bateratua Arcelorrek daukalako. Edo nola ere zabortegian zegoen egonkortasun arazo larria agerian utzi zuten Jaurlaritzako teknikariek azken urteotan egindako ikuskaritzetan. Hori ala hainbat eskaera egin zizkioten enpresari atzemandako akatsa konpontzeko. Alegia egoera hori zuzentzeko plan bat aurkezteko agindu zen Jaurlaritzak. Bada berria edabideak eskuratutako informazioaren arabera, ArcelorMittalek ingurumen sailari honako proposamen hau egin dio. Zumarragako zabortegian baimenik gabe botatako altzairu arrautsak eta bestelako industria hondakinak impermeabilizatutako ziega batean konfinantzeko proposamena. Zigilatzaren estalduran agertutako egonkortasun arazoa konpontzeko asmoa ere azaldu du enpresak. Horretarako baina ingurumen baimen bateratuaren aldaketa ez funtsezkoa onetsi dio Jaurlaritzak, eta obra horiek uztailaren 31 arte egiteko epea eman dio enpresari. Elizondo eskola publikoaren alde egindako apustuaz harro nago. Zue ere eskola publikoaren alde apustu egitera animatzen dizuet.
Nitzat, D eredu da dana, ez? Ez dut besteik ezautu, baina, D eredu da euskaraz ikasteko aukera bat, heziketa bat euskaraz posible dela, hezkuntza indartzeko, zabaltzeko bai, eta aukerarik horrela da. Euskara eta euskal kulturaren kabia da D eredua, eta niretzat da izan da, egun naizen hori eraiki duen ura mundu oso bat eskaini dira. Es un derecho que vamos consiguiendo poco a poco en Navarra y que deberíamos tener en todas nuestras escuelas, que ofrece a nuestras hijas e hijos la oportunidad que muchas personas no tuvimos y muchas aún no tienen de aprender euskera y en euskera en la escuela pública. También es el modelo que garantiza la herencia cultural de nuestro territorio y también asegura el aprendizaje de un segundo idioma y facilita que se aprenda un tercer idioma. Jardunaldi hauen helburu nagusia da, belaunaldi berriek euren jatorrizko hizkuntzak biziberritu nahi izatea. Bizi dugun testuinguru globalizatu honetan eta erronka horri erantzuteko hizkuntza komunitateetako gazteen arteko elkartasuna eta lankidetza funtsezkoak izango dira hizkuntzen etorkizunerako. Adimen artifiziala oinarri, azpidatzi automatikoak eskuragarri jarri ditu Hamaika Telebistak webgunean. Hamaikan hasi ginenetik bagenuen helburu bat, eta zan euskaldun berriei altzala eskaini ahal izatea azpitituluen bidez esaten genuena telebistan, ez? Orduan eta urte guzti hauetan hori ez da posible izan, ez genulako baliabiderik eta seguruen teknologia nahikorik. Orai NLP teknologia etxearekin, Eluiar Fundazioak kudeatzen duenarekin, posible izan du hori lantzea, bai elkarlanean azkenean beraiekin, eta kamekin ere bai beste gure aliatu teknologiko bat aspaldikoa, ez. Orduan, hiruron artean garatu dugu, esaten dena azpititulu bihurtu ahal izatea, eta hori nire ustez balio gehitu bada Hamaika Telebistako ikusleentza. NLP teknologiak dira ordenagailuek eta hizkuntza ulertu, tratatu eta sortzeko erabiltzen dian teknologia guztiak, ezta? Eta hor sartzen dira bai itzulpen automatikoa, edo baita hizketaren ezagutza, eta azpititulazio automatikoa, hizketaren sorkuntza, chatbotak, lako mila gauza. Hamaika Telebistarentzako egin duguna da gure azpititulazio automatikoko teknologia integratu Hamaikako lan prozesuetan, ezta? Orduan albiztiak edo edozein bideopieza eta grabatzen danean eta katalogora igotzen danean edo publikatzeko igo behar denean aukera dago, nahi bada automatikoki azpititulatzeko, eta nahi izan ezkero azpititulu automatiko hietan da zen akatsak zuzentzeko eta gero publikatzera bidaltzeko. Eta egin dugu gure teknologia hori bertan integratu eta egokitu. Horretarako Hamaikak urtea baliatu du kazeteriak formatu eta sistemari behartzuen informazioa erakusteko. Egia da, azpidatziak automatikoki kudeatu ahal izateko, kazetariek hilabete dezente pasa dituztela lanean, sistemari erakusten eta zuzenketak egiten, gaur egunean zuzenketarik egin gabe ere ikusentzulei eskaini ahal izateko azpidatzi automatiko hauek.
Azpidatziak martxan jartzeko helburu nagusia izan da batez ere irisgarritasuna. Irisgarritasuna bai entzuteko arazoak dituzten pertsonetan pentsatuz, baina baita ere euskara ikasten ari diren hoientzako lagungarri gisa. Aurrera begira erronkak izango dira, albisteetan ez ezik, elkarrizketetan eta saioetan eduki gehiagotan azpidatziak eskintzeko aukera izatea, eta baita zergaitik ez beste hizkuntza batean dauden elkarrizketak euskeratzea, edota kanpora begira ere interesgarria iruditzen zaigun edukia euskeraz sortu eta beste hizkuntza batzuetan azpidatzia izateko gaitasuna izatea. Hurrengo erronkak albiste ez haratago, elkarrizketak eta saio ezberdinak eskaini ahal izatea izango dira. Eta aurrerantzean ere proiektu hauekin jarraituko dugu, bai orai NLP-rekin eta bai kamekin eta beste batzurekin ere, espero dut topatzea berriak ere. Hemen gaude berriro ere, eskerrik asko berako alkate jauna etorri, eskerrik asko berako herriari, aukera emateagatik hain leku polit eta dotorean guretik sortuaken aurkezpena egin ahal izateko, bigarren edizionen aurkezpena begit. Aspaldian gabiltza olatu gogorren artean, izenik ere zuen gure txalupa arraroan. 2023an aurten behin hori sortzaileak eta herriak esleituta ditugula, ze badakizue proiektu honen funtsa dela egonaldi artistiko batzuk sustatzea Euskal Herriko herri ezberdinetan. Parte hartu duten 39 herri hauetan, bai? 22 multzotan bilduta. Orduan, egonaldi artistikoak egingo dira, sortzaile bakoitzak herri batean, 3 astera bitarteko egonaldiak egingo ditu, eta sortzaile bakoitzak lehendik pentsatuta ekarritako proiektu bat garatuko du bertan. Egonaldi horiek amaitutakoan, eta epe muga batzuk iritsitakoan, sortuko diren lanak azkenean izango dira 10 ipuin luze, 5 komiki lan, 4 film labur eta 3 antzezlan. Kasko azpiak zeharo zulatu, ikusten da porturi, ez dugu ikusten baina imaginatzen dugu. Imaginatzen dugu da aruntz goaz arraunean. 5 komikiak argitaratuko dira bilduma batean, 10 ipuinak ere bilduma batean, 4 film laburrak muntaketa orokor bat egingo da. Lehen urtean film bat atera genuen, film luze bat egin genuen film labur hoiekin, 5 teilatu deiturikoa. Aurten egingo deguna da zerbait, azkenean erabaki dugu ez egitea film oso bat, baizik eta 4 film laburrak, bakoitzak bere entitatea eta autonomia izango du, baina sortuko dugu montaketa bat, azkenan herri guztietan, emanaldietan eman alizateko 4 film hoiek denak batera. Ez gara izan beti ainartezan, ez esantxo ilargi. Eta 2024an, sortutako lan guzti hauekin egingo da kultur zirkuitu bat. Proiektuan parte hartu duten herrietatik igaroko dira, aipatu dizkizuedan lanen aurkezpenak. Antzerkiak egingo dira, filmak erakutsiko dira, eta
komiki eta ipuin bildumak aurkezpenak egingo dira, bakoitzean dagokion idazlearen presentziaz edo komikigilaren presentziaz. Batetik, literaturan, Edorta Jimenez sortzailea Mutrikura joango da, Ainhoa Urien Teiletxe, Lodosa Sartaguda Mendabia Andosilla eta Sesmara joango da, Idoia Etxeberria Elortza Zaldibia eta Taunera, Magi Arozena Zubeldia Ziortza Bolibarrera, Jon Abril Lola Etxea Atarratzera, Lutxo Egia del Rio Segurara, Maitane Perez Argote Errigoiti Ajangiz eta Musikara, Saioa Alkaiz Aguaiar Berriatuera, Maita Izpuru Olaizola Araitz Betelu eta Larraunera, eta Gaizka Sarasola Larrabetzura. Hori literaturan. Antzerkian, Goitibera Konpainia Hernanira joango da, Antzerki Aroak Zinemaldiak Zumaiara, Jonander Urresti Aulesti Munitibar eta Amorotora. Zinegintzan, Petxe Etxebarria Antzuola eta Aierrara, Arriguri Uartera, Alba Lozano Oiartzunera eta Aitzol Saratxaga Legutiora. Eta azkenik komikigintzan, Iñaki Martiarena Matxin Usurbilera, Aritz Ibarra, Sara Urruña Bera eta Lesakara, Kote Camacho Bergarara, Unai Gaztelumendi Leitza eta Berastegira, eta Eñautar Aiartzagoena Amasabila Bonara. Bueno, lehenik eta behin, espero zenuten filmak izan duen harrera? Bueno, inoiz ez duzu espero alde batetik, ez? Baina beti daukazu esperantza jendari gustatuko zaiola. Orduan, bueno, ni publiko moduan ere zuzentzen dut, ni publikoa naizelako, beraz, bueno, espero, hori zen nire desioa eta egia esan sorpresa polita izan da harrera. Esan duzu jada behin baino gehiagotan, ezpat eta sorginkeria uztartzen dituela irati filmak, nolakoa izan zen sormen prozesua? Bueno, luzea, lehenik eta behin, 5 urte izan direlako pelikula altxatzea, baina gero, niretzako oso zirraragarria, ez? Alde batetik, erdi aroko pelikula bat egin, dena sortu, espata eta bataiak eta borrokak eta bare diseinatu, egoera fantastikoak eta bar sortu, orduan, nahiko ambiziosoa izan da, eta luzea eta gogorra, baina asko disfrutatu dut. Aktorei dagokionez ere neko sagardo irekin jada egin zenuen lan, Itziar Ituño, Edurne Azkarate ere agertzen dira, batzuk azpimarratzearen. Nola izan daiekin lan egitea? Gozada bat egia esan, hori eneko ja aspalditik ezagutzen duen, eta berari errementariren promozioan aipatu nion irati egin nahi nuela, eta bera nahi nuela eneko aritzaren paperarentzako argi neukan. Eneko fisikoki eraldatu egin da indartsu jartzeko, dieta eta zaldian ibi ikasten, espatarekin mugitzen eta gero aparte pertsonai horri dimentsioa eman, ez? Berak dakien moduan aktore bikaina baita. Eta gero Itziar Ituñorekin Marirentzako behar nuen emakume indartsu bat, ahots potente batekin eta gainera Itziar Mariren jarraitze zutxua da, orduan aurrera egin zuen da ikaragarri ondo. Eta gero Edurne kastina egin zuen, eta egia esan kastinera etorri zenean izugarrizko sorpresa izan nuen, bideoan ematen genituen eskaletetan euskera zahar hori bazegoen sartuta itxatita, eta berak ekarri zuen landuta, eta hori ikusi genuen pelikularen soinua, ez? Berarengan kastinean. Eta gero aparte badokan fisizidade hori, pelikula oso fisikoa izango zen, da borrokekin, korrikan, eta mendikara, eta emakume indartsu bat behar nuen, eta hor zegoen Edurne, ez? Fizikoki oso indartsua dela, baina gero aparte magnetismo handia duena ere, ez? Eta transmisio indartsu bat pertsonaren nintzako. Esan duzu jada hizkuntzak garrantzi handia daukala. Film honetan antzinako euskara erabiltzen da eta horrek berezi egiten du, ezta?
Bai, guretzako izan da, bueno, antzinako euskara baino da, antzinako euskara horren testura batzuk berreskuratu ditugu, publikoa pixat gehiago barneratzeko eta murgiltzeko garai horretan, emateko testura bat. Ez dugu egin nahi izan alako errekuperazio antropologiko bat, baizik eta narrazioarentzako ondo etortzen zitzaion testura hori lortzea era batean, ez? Baina egia da, atxiki dizkiogun elementu guzti horiek filologoekin daudela kontrastatuak eta bar, eta orduan, bueno, neko fidelak izan gara horrekin eta respetu handiz erabili dugu. Baina, pelikula guztiz ulergarria da gaur egungo euskaldunetzat. Eta euskararen presentziari dagokionez zinema aretoetan euskara oso urria da gaur egun, irati izan da historian zehar, estreinaldirik honen euskaraz, nolako irakurketa egiten duzu horren inguruan? Nik uste, jendea alde batetik gogotsu dagoela euskarazko proiektuak ere kontsumitzeko, ez? Ikuste, hor badagoela mundu bat non jendeak euskaraz bizi nahi duen eta kulturan igual zinemako entretenimendu arloan bizi nahi duela ere, ez, euskara hori. Eta gero bestalde, dela genero bat normalan ez dugula gure gizartean, ez, gure herrian. Orduan, nik uste ere jendeak hartuela gogotsu, ez, euskaran bizi den jende hau ere olako produktuak ere euskara zeukitzea, eta oso polita da hori. Eta amaitzeko, Paul, Errementari filma duela 6 urte gutxi gora bera estreinatu zenuen, zu bezalako zuzendari baten burua beti sortzen dago, proiektu berririk aldaukazu eskuartean? Bai, noski, banabil lanean. Eta, bueno, ezin dute zera aurreratu dola detaile askorekin, baina bai esan dezaket hildo beretik noala. Hori bai. Bueno, Paul. Fantastikoa eta euskal folklorean oinarri dutare. Zure txaientzako hasi garatza, gau ez argitzen duena. Iriki, itiri mingini, izini. Osoa Infinity daukazunean antzeman egiten da. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu zuntzamaz Wi-Fi 6rekin telebista eta gigakopuru mugagabe duten 2 muikor linea 59 euroren truke. Azken prezioa. Kontratatu 17 berrogeian dendetan edo euskaltel.eusen. Imagina ezazu oinak lurrean izanik balioa sortuko duen etorkizun bat. Berdintasunaren bitartez desberdintasuna ekidingo duen etorkizun bat. Eta gure ingurunea zainduko duen etorkizun bat. Zorionez, etorkizun hori ez da leku bat, hemen eta orain egiten dugunaren ondorioa baizik. Etorkizuna orain, Gipuzkoako Foru Aldundia. Nerea Arriola Urberuaga. Hartu tokia. Ya está. Hartu arnasa ez dugu esango. Bueno. Lagundu idazu, kokapen bat egiten, ze zure kurrikuluma, nola esan, zut esango komuneko papera zein luze bilakatuko dela, baina kasi. Atalez atal, ze galdetuko dizut berandu xeago, antzerki sen hori berezkoa duzun, erekitzen joan zaren, maia kokapen bat. Filmak. Bale. Egin dezagun zerrenda. Filmena? Ze filmatan agertzen da? Hori berrixa da. 5 lobitos, ja. Eta? Filmak horiek. Esperientzia? Labur? Ona. Oso ona. Bai, nabaritzen, beti esaten da hor, badukate, olatz behori bidek esaten zuen. Nabaritzen denean adibidez produkzioa emakume zinguratua denean, edo emakumeak sortutakoa denean, eta bai, zan produkzio handi bat zan, nabaritzen zan ritmoa zara oso altua.
baina, ostras, zaintza, bai, zegoen lasaitasun bat, igual pelikularekin bat datorren lasaitasun bat zegoen rodajean, oso interesgarria zena. Eta zaratatu ninduten, zoragarri, oso ondo. Olatz bidea aipatu duzu, web seriak edo eta beste plataformetara ekoitzitako ez dira filmak, baina ikusentzunezko zinematografikoak. Bai. Hor dago Gutu Berrak, zertako hor ere dago, beti azto egin zezkit. Supertxope ere, bada ikusentzunezko zerbait. Ze gehiago. Beti azto egiten zaizkit guztiak. Donostia Kulturan bazenuen personaje bat, ez dakit hori web serien atalean sartu genezaken, edo ikusentzunezko ekoizpen bezala? Entzunezko bai, Dolores Mujika Info7 irratian garatu zen, bere garaian. Sortu zen Donostiako Piraten Harira, egin zenean bertso piropoteoa, eta nahi zen irrikitariaren estiloko pertsonaje bat sortu, pixkatxo bat anti-personaje hori edo esaten dena, hau da, ekintzaren aurkazi joana, eta gerora bileran, gauratzen ere izango nuen, eta bideratzen bali badugu hemendik, eta justo hor utzi genuen, eta handigan gutxira dituziaten Info7tik, eta prestan gozinak egiteko tartetxo bat hemen gure zean, eta daukat personaje bat, ontsa sortu berria, eta garatuko dugu, eta hor sortu zen, hor garatu zen, evoluzionatu zen. Bai, eta gehiago, aztu egiten zaizkit beti. Personaiak aipatu dituzu, errealak esan dezagun, jendaurrekoak, Donostiako Piratekin lotuta, personaje gehiago. Bai. Apaizana. Ez du beragitu dituzu, zeintzu dira, apaiza? Apaiza, hasi nintzen Dukesa de Albarekin. Albako dukesa. Bai, Albako dukesa. Gasko ere egin izan dut, urte behin ere, bai, esan. Donostiarekin lotutako personaje ilustreak. Ilustreak, beti ilustreak. Ilustreak, baina ilustrisimoena. Aberatxa. Apaiza. Edo eta Donostiako bizitza sozial horretako izen propioak. Bai. Ederki. Antzerki gintza. Nahi duzun eran zerrendatu? Garrantziagatik, kronologikoki, gehien ukitu zaituzenak, presente dituzunak, horretan zabiltzanak. Ditut batzuk buruan, bada egin dugun azkena, da emakume abeslari burusoila, teatro absurdoa, zoragarri, zerbait zoragarri, euskera ere zaila, jasoa, absurdoa, eta reto bat bezala. Gero, taen ere kurso amaierako obra zan Alfredo Sanzolen En la Luna edo Ilargian, bi hizkuntzetan elebidun egiten da, eta izan zen ere 11 personaje, desafio polit bat. Gero ere, bere garaian, 22 urtekin ere, antzerki eskolan egin genuen Eperren Mafia, guk sortutako obra bat sexismoaren inguruan, oraingo esateko litzaidakena ikustea ea ze iritzi daukadan, horren inguruan. Eta beste bat ere, oso personaje polita da Conchita Tu egin genuenean, bere Instagrama daukan gainera, dagoela bere personajea oinarrituta Sirenitaren Ursula personaje horretan. Asko gustatzen zait. Kontxitarena, lehen gaizki esan dut, Donostia Kulturatik egin batean, babestutare bazetorren, Kontxitatu. Egia da. Hor, hanka sartu bala iruditu ze, baina bazegoen, ez? Horrekin nasi du bat abestarekin. Bai, eta gainera, nik Donostia Kultura poltsiko antzerkiarekin lotu dut, hor Dolores Mojikak egin dulako Carmenen zain erazkeneko antzerkitxoa, mikroantzerkia, eta baina, karo, noski behar kontxitatu, txaskalekin, transformismo total, drag queen bat, kasi. Bikoizketa lanetan, badukazu esperientzia bat. Pentsatzen dut horrek ere, zure esan dezagun estiloa eraikitzerako orduan, balibide bat gehiago bada, ez? Ahotsa, ez dakit horrela menderatzen esaten duzu, ez duzula alako ahots grabea, baina jokatzen badakizu. Etekin ateratzen diozu ahotsari. Bai. Nik uste bizitzak, adibidez antzerkian, dantza jakitea garrantzitsua den bezala, edo balio dizun bezala, zure gorputza kontrolatzeko, ezagutzeko, plastizidade edukitzeko,
ahotsa ere landu beharreko zero. Eta nik edukin nire ikasle bat, Lierni Fresnedo, taen, zoragarria, eduki dudan irakasle horrentariko bat. Eta gero ere, bikoizketa ikasten hasi nintzen. Eta lokuziorako ahotsaren kontrola, ahotsaren manejo, azkartasuna, kolorekin manejatu alizateko. Bai, motor aldetikan balin bada ere, asko lagundu zidan, eta gero noski, adibidez bikoizketan, zure interpretazio erraminta bakarra ahotsa denean, naiz eta jarriko balin bazanuten kamera bat ni bikoizten, mugitzen naizen, leku guztitatik, claro, da elementu bat ematen zaionez horrelako garrantzia konstienteago zera, oraindik gehiago horrekin, eta bai. TAE aipatu duzu, zer da TAE? Taller de Artes Esténicas edo Arte Esténikoen tailerra. Non dago? Ditu sede desberdina, Donostien dago Egian. Egiako kulturetxean egiten da 3 urteko formakuntza bada. Eta, bueno, nien etorren zure lantzerki eskolatik, oso gustora, baina behar nuen gehiago esaten den bezala. Eta, bueno, sartu nintzen hor, eta batez ere jende berria zagutu, estilo desberdinak ikutu, irakasle desberdinetatik pasa, hori nik uste garrantzitsua dela. Leku desberdinetatik pasatzea zure formakuntzarako, orduan. Bai, izan zen oso esperientzia polita. Inoiz pentsatu izan zenuen, erizaintzari heldu aurretik antzerkigintzari zuzenan heltzea, ala izan dira elkar errelikatu duten bi bide, edo eta bi nerea izan dira? Osea, bai eta ez. Osea, esan daude gauza askor, noski pasazitzea laburutik, baina, bueno, hor ere dago bakoitzaren autokontzeptua, nik zer egingo dez, ez zer. Eta, bueno, erabaki bat hartu hartzan, 18 urtekin hartu garen erabaki hori. Eta, bueno, niri hortik eraman zidan. Hortik hartu nun, zehazkietak izergatik, baina, bueno, hartu nun. Eta, baina, bueno, konsideratzen dut balio izan didala. Denek balio dizu, gauza guztitarako. Antzerkiak balio izan dit, erizaintza lana egin alizateko, zeren, bueno, denok jarri behar dugu maskara bat, batez ere lan batzuetan, egon gaitezke gure egoera personalean gauden modura, baina momentu horietan, bueno, profesioaren perspektibatik, denok jarri behar dugu maskara bat. Eta lagundu zidan, eta, bueno, humorea pixkat lantzen pazientearekin. Eta gero, ospitala eta erizaintza bezalako lana, orokorrean pertsonekin lan egiteak, irakaskuntza bezala, da pertsonaien liburutegi oso interesgarri bat. Orduan, bueno, bai. Momentu zailetan gainera. Bai, bueno, eta bai. Denetik, baina badakit zailak bizi izan dituzula, erizain lanetan, badira pentsatzen dut egiteko ezberdinak, ez nahi zaditua, hori zuk ondotxo jakin duzu. Bai, gauza guztia bezala. Baina, bai, egia da ere, erizaintzan lanean aritu zaretenok, zenbait gauzari, akaso garrantziak entzen diezuela, gure lanaren parte da, baina askorentzako deigarria bada, besteak beste, heriotza agertu duen jendearekin egotea, lan egitea, zaintzea, bada ardura desenteko bat, horrek, zenolako arrastu dutzen dio bati? Bueno, da depende. Hor badago, barrera profesional bat non ulertu behar dugu. Osa, nik argi daukat, adibidez, nik ikusituan egoera asko, kudeatuko nitukela igual asko desberdinago nire ama edo nire aita edo nire izpa izango balira hor daudenak. Osa, zeren erlazio personala edo lotura personala handiagoa da. Baina bai, bueno, gogora batzuk ikutzen dizkizutenak asko, gogorrak direnak, eta, bueno, beste batzuk ere, bueno, ez dakit, badaude hor momentu batzuk non, bueno, zuritu gauza zaizu hor egotea, eta, orduan, bueno, saiatzen zera alik eta goxoena izaten, bai, hilko den pertsonarentzako, eta baita inguruan dauden pertsonentzako. Orduan, bai ematen zaio, nik hor, bai dauka sentsazio hori ez, badela lan bat, non eriotzarekiko duintasun asko bilatu nahi duen. Eta, nik hor, zentzu horretan ez daukat
sentsazio txarrik. Beste gauza bada, pertsona gera. Eta pertsona geran bezala, batzutan lan etxera eramaten dugu baina, suposatzeet hori lan guztitan. Egia da, eriotzarekin lotutako gauzetan, badirudi ez pixu handiagoa duela, eta pentsu batean badu, baina, ez dakit. Zentzu horretan, esan genezake eriotzari dagokion zaintza hori krisian ere izan dela, COVID gaitzaren bueltan, ospitalea bakarrik edo osasun etxeetan, adineko edo beharrean den jendea zaintzen den egoitzetan, nahiko urte latzak edo akaso lehendik zetorren zerbait oso agerian eta modu, esan ezagun gordinean geratu dela. Bai. Horrek ere arrastoa dautziko zuen pentsatzen dut. Zaintzen zaituztegu behar bezala? Osasun langileak, dagoeneko momentu honetan ez zara behintzat, baina zaindu zaituztegu, zaintzen zaituztegu? Nik uste orokorrean norbanako bezala, hau da, pertsonak eta gulanean ari ginenean orokorrean bai pazienten aldetikan eta bai familiaren aldetikan gertutasun horretatik, nik uste baietz, baina orokorrean iruditzen zait ezetz. Zeren, hasteko zaila da, horren erizain bezala nik oso gutxitan egiten dut lan, oso gutxitan hitz egiten dut erizaintzaren inguruan, lanaren inguruan. Hor dagoelako alde batetikan sekreto profesionala eta beste batetikan batzutan ez direlako gai oso xamurra hitz egiteko. Orduan, zaila da, iruditzen zait zaila dela. Nerea, gatozen pixka bat bueltan. Bale. Bai, aizu. Neri personalki bereziki ikaragarri gustatu zizkit, agian hori da freskoena dudalako, bertsolaritza txapelketa nagusiaren arira. Asko gustatu zait, alde hori luzitzea eta aizu, gauza, ez dakit, humorezkoak egin daitezke, umorea erraza dela esan genezak egin batean, baina landutako umore inteligente hori, sareetan gainera, estreinatu izan duzu, ze moduzko emaitza eman dizu, feedbacka ona antzeman duzu, zakit irakaspenak, zakit urrengo txapelketa beste, alako beste esperimentu baterako? Hau sortu dugu saioa perona, Anderredok eta Irurok, zutan banen laguntzarekin, eta Iruña Astiz ere Arkakuso sareetan berak ere eman digu bere laguntza. Baina hau, idea originala izan zen, Anderredo eta Bio ginean antzerkitaldi galean ginean, eta egun batean hasi ginean Joserra Fatxado irakaslearekin, hasi ginean jolasten zegi zer, eta hor badago esketx txikia balantzarena, hasi zan horrela, eta esan, eske egia da, nik ere mikroarekin beti neukan, beti deitzen didaten eri atentzioa gauza horiek, beti esaten den nien naizela bertsozalea, esan bara duka txapelketa eta gero bertsozaleagoa naizela, hau da, dena ikaspen bat, egia da, pozik nago, zeren esaten duzu, zergatik ez, eta baina beti ikusi ditut gauzakola, hori da ikusten ditudan gauzak, beti deitzen didate atentzioa gauza horiek, jendea dituen gestoak, egiten diren gauza horiek, bai, zeren adibidez bertso gintzan iruditzen zait hori, maila batetikan aurrera, niristenen naizen hitzaren inteligentzia batetara iritsi behar dela, eta orduan, klaro, deskonektatzeko erreztasuna handia daukat. Arte guztiak bezala garatu egin behar dira, geroz eta ordu gehiago bertsoak entzuten, geroz eta gehiago dakizu gauza guztiak bezala. Iritzi ere ikusi zaitugu, bertsolari txapelketa nagusienetan. Hori izan zen, jazta. Zer den, iritzi aritu eta sare sozialek izan dezaketen, erresaka hori, esandakoak epaitzeraino, eta... Ja, bueno... Akaso horrek zuri arrastotxo utzi dizu, ezta? Bueno, ohitura falta. Baita ere, mundu hori horrela da, eta ni oso pertsona sensiblea naiz, realitatean, orduan, ohitura falta, gauza guztiak bezala, gerozta gehiago egiten balin badituzu, edo gerozta gehiago jasotzen balin badizu, gerozta gehiago egiten zera. Bai, gertatzen dena da, kaso emakume eskatzen zegoela parte hartu, izan ausart, eta zerbait esatera ausartu, eta gizonezko bat bueltan baldin badatorrez, ez zara aditua, edo ez duzu nahikoa mailarik hau esateko. Nahiko, bizkat ozpina izan daiteke, ez? Bueno, bai. Neri ez diate egur asko eman, adibidez. Bai, ez du aipatuko bereziki, Twitterren erantzunen bat, izan zenuela, tira.
Badakit honi buruz ez zaizula bat ere gustatzen hitz egitea, beraz, ez zaitu trantze horretan jarriko, segi ezagun aurrera. Aipatzen ari ginen bertsolari txapelketa nagusiari lotuta, Instagramen ikusgai dago, ezta? Instagramen eta TikToken? Bai, eta Twitterren ere. Eta Twitterren. Eta Facebooken esango nuke ere, baina uste dut azkenekoak ez ditula igo, Nola bilatu ditzakegu? Bilatzenean zer jarrita? Traola 8 txikia. 8 txikia. Hori da. 8 txikia dugu batetik. Sare sozialetan aurkitu ditzakegun beste edukiak. Kontxitatu, bai, tou barkatu. Kontxitatu, Instagramen. Bai. Instagramen. Ze garai hortan egia da, TikToka kaso ez zegoen oraindik alako booma ez zegoen, Instagrama bai. Hori da, nik TikTokaren booma edo TikToka ezagutu non pandemian, konfinamendu garaian, eta badakit Kontxitarekin egin dituela bideo batzu, zeren pandemia garaian ere, Donostia Kulturaren babespean ere, egin genuen saio bat zuzenekoa Poltsiko antzerki telematikoa. Izan zen, amatxo maitiaz izan zen hori, ni bi mobilekin, Skypean ere taldekidea, ni bakarrik etxean, bueno. Amatxo maitia, aztu hori. Laborategia izan da, ez da, zentzu denetan. Bai, hortikan ikasi nituen gauza asko, esan bara dago iluminazio aldetikan, soinu aldetikan, ikasi nituen autoekoizpenak ere laguntzen dizu, Etxeratze garaian nola bizi izan zenuen, bakarrik? Ez, etxeratze garaian pixukideekin, eskerrak. Eta, gero nire lan erigotzen nintzen, orduan, bai, esan beharra dukat, aprobetxatzen dula... Lanera igo esan eduzu, Donostia ospitalera egotzen nintzen, eta gero oinez geisten nintzen. Zerrendarekin segituko dut. Bai. Webseria, non dugu ikusgai? Adibidez, Gutuberrak dago, Belarribero bai esan, ez dutela esan. Aztu zegu, eta hori kapitulo importante izan da. Bai. Belarribero bai esan genezake badela ekoizpen handiena. Ez, Gutuberrak ekoizpen aldikan handiagoa izan zen. Bai, handiagoa izan zen, hori YouTubeen dago, Gutuberrak. Zertako ere da Barrexerkakoek bideorekin batera, egin zuten lantxo bat, oso polita, oso ondo pasanun, beraiekin, oso ondo. Baina Belarribero bai esan da, lan bat, oraindik ez dago nasaretan, eta nik dakidala igoko dutela, mendik gutxira, edo ez dakit beraiek erabakitzut. Egiten nik pasanun, oso ondo. Baita ere, zaintza ikuspuntutik oso, zoragarri. Zan oso produkzio txiki bat, ikuspuntu batzuetatik, baina, ze ondo pasanun. Osea, hori egiten. Eta ze jende zoragarria ezagutu dudan horren arira. Bai. Antzerki gintzan. Esan dezagun, naiz eta dagoeneko zerrenda, baden mamitsua, erronkaz betetako ibilbide bat izan dezakezula nahi izan da. Zeintzuk dira Nerea Arriola Urberuagaren erronkak, nahiak, asmoak, ametsak? Edo bintzat ze bizipoz daukazu aurrera begira zertan segineko zenuke? Nik antzerkian, zalantzari gabe, bai, antzerkian. Eska gustatzen zait, holtza gaineko lana. Zerbait txikitatik, 8 urte nituenetik, esan nun, wow. Gustatuko litzadekin ere bizitza holtza gainean egitea. Baina, Bukatzen dira, lehen aitatu diazu, atarikoan makilatuta ala ez. Ni makilatuta nentorrela. Ni ez. Galdetu izun nahi duzu makilatu eta ez, baina... garatu erantzun hori nondik joan den, interesgarri eruditu zedala. Gero orain ni joan ere LH6ko ikasleekin, ditamaikan eska zoragarri, talde bat zoragarria dokadana, eta hasiko zaizkit, Nerea, zegatik makiatu zera, Nerea, venga, Nerea, ezaki zer, ez, simaz. Zaite asko gustatzen makilatzea, makilatzen naiz, baina gehiago gustatzen zait, ni nire izenean, ateratzea, zeren gertatu izan zait, makilatu bat, atera izan izenean, batez ere horrelako esparruetan edo, beti igual, pote pixkat, zuri hau kentzeko, bale, baina, ez denere burua rekonozitzen, gertatu izan zaidenean. Bai, ohitura falta izango da,
nahiago, hau horrelako gauzetan, hau naiz ni naiz ni, eta ni naiz. Eta ondo eginean, norberak erabaki baldin bada, zalantzari gabe. Wikipedian, Marisa Barren ere izan da, txoko honetan, Wikipedian badauka bere tokia, Nerea Arriola Urberuagak. Bai, konforme zaude? Bai, esango nahi baietz. Aspaldi ez dizela sartzen berriro. Baina ikusgarritasun aldetik, garrantzitsua izaten da hori, ezta? Hombre, niretza da ilusia egin zidan. Ez dugu gezurrik esango, ilusia egin zidan. Euskal Wikipedian, ni horra saltzea. Esatez, ostras, norbaitek hartu du bere denbora. Bana izin hor, ezta? Bueno, bana izin hor baino... Hori igual bazenekin aurrez, baina horrekin agian beste... Bueno, baina gehiago da, norbaitek hartu du denbora, eta iruditu natzaio nahiko interesgarria hor jartzeko, eta ostras, ilusioa, bertigo txiki bat ere eman zidan, hasieran, baina gero esan bidaz polita, pertsona batek lan hori hartu izana, ez? Bai. Eta gaina talde nahiko zabala dute gainera, emakume wikilariek eta lan handia egiten dute. Bukatzaldera, emakume antzerkigile, euskal antzerkigintza, egunotan ikusi dugu, badirela emakume zinemagileak urrezko hartzetara izendapenak, ia Oskar sarietara, ia iriste hori ikusi nuen lehengoan albistea, ez da izendatua izan. Albistea da, berdin. Badago alako loraldi bat edo egon bazegoen, baina ikusgarritasun gehiago dute orain duzue euskal emakume sortzaileok, agian? Ausarta izan nahi. Ez, baina galdera hona da. Nik beti daukat, zaudenean demora guztian inguratuta ambiente zehatz batean, batzutan ahaztu egiten zaizu kanpoan zer dago, ez? Burbuila batean biziko bazina bezala. Karo, niretzat momentu honetan topera dago, zergatik nik hori konsumitzen dudalako. Baina errealitatea, oraindikan ez dut uste denik nire imaginarioan irudikatzen dudan bezainona. Horrek ez du esan nahi, kantera oso potentea ez dago nik. Osea, esan nahi dut, ia Oskarretara, baina hor egonda, gero ere, ateratzen ari diren produkzioak, emakumeek solutakoak gerozta gehiago dira. Eta igual beste leku batean ere, kameratan ere, gerozta emakume gehiago ikusten ditugu, igual atzeko lan horiek egiten, beti gizonezkoei, eta gira dela, oraindik oso mundu maskulinoa, baina badago, eta nik uste dut baietz. Nik uste dut gaudela oso leku interesgarri batean, eta baita ere da autua, nik hori konsumitzen dut. Aurrekoan, Durangoko azokan, nik emakumeak bakarrik, emakumeen sorkuntzak erosen ditu. Nahi gabe edo nahi eta ez dakit, baina hori egin du. Orduan, nik ere auto hori egiten dut. Baina, mainstream mundura ere sartzearen hori ere, hor dago. Eta, Oskarrak edo horrezko hartza eta horrelako lekuetan ere, Cinco Lobitos, alau da, bera bizana ez dekin izan dozaten, Canneseko festivalean ere, bere rekonozimendua edukizun, eta irati filman ere Edurne Azkarat ere oso potente dabil, eta esan emakume Itziarrituño ere referente bada, adibidez ikusentzunezkoan ere emakume irudi bezala, baina nik uste euskal antzerkian badaudela Eneritz Artetxe, Kamikaz kolektiboa, Formol laborategia, nik uste badaudela sorkuntza oso potenteak, Ane Pikaza ere dabil oso ondo, esan dezakegu edukiei dagokienean batean sare sozialak eta plataformak bertan daudelako, ez da bakarriko holtza, nahiz eta antzerkia obra bera holtza gainekoa izan, esan dezakegu antzerkigintzatik ere nolabaiteko komunitate digital bat eraikitzen ari dela. Aipatu ditugulako elkarrezketa osoan zehar, TikToka, Instagrama, webserieak, egia da antzerkia lehen akasotzen grabatu ere egiten, orain bai. YouTubeen sartu ezkero, euskal antzerki obra hainbatekin topo egin dezakegu. Lehen ere egiten zen
gure gurasoek beti komentatzen zuten bere garaian egiten zela estudio Televisión Espainolan, adibidez, eta egiten zen antzerki grabatua. Nik nahiagoet antzerkia ikusi zuzenean, zen nor badago zerbait. Errepika ezina. Nire ustez bai, gainera obra bat askotan ikusita ere ez da inoiz guztiz iguala izango. Eta horrek ematen dio beti magia, niretzat. Baina, bai, Oiar Gilamek esaten zuen, lehen egunkarietako zeak behar zirela kulturako sekzioa jakiteko zertzegon edo zer ikusi bartzan, orain sare sozialak ezinbestekoak dira. Eta, nik usteet ere garrantzitsua dela komunidade bat sortzea, zen nik adibidez erabaki dezaket X kolektibo jarraitu, X no seke, X no sekontuz. Eta nik usteet modu inkonstiente batean ere egiten dela. Igual antolakuntza seriorik egin gabe, baina seguraski, bai, garrantzitsua dela. Bai, zeren digitalizazioa gustu izan ala ez hor dagoen zerbait da, eta sareak sortzeko edo eta egiteko, nik uste erraminta oso potentea izan daitekeela, kontuan hartu barrego zerbait, bai. Ederki, Nerea Arriola Urberoaga, antzerkigilea, antzerki irakaslea, webserietan aktore, poltsiko antzerkian gidoilari aktore, edizio lanetan ere badakigu zerbait ikasi duzula, argi kontuak ere, etxeratze garaian, autoko gidoi baimenik. Hori ere ja aterata, ez dago kotxerik, baina auto gida baimena, hori ere, txek, egin da. Ederki, zu batzu alare urrunxe geratzen da batzutan, ez da, garraia publikoarekin, segun nora nahi den heldu eta denbora epe laburrean, gerturatuko zaitut. Oso ondo. Nora bait? Bai, mesedez. Nora? Klase ematera. Nora? Ate gorrietara. Ederki, bagoazen? Bale, eskerrik asko.